pasa ondoren, batzuk guraso bihurtu gea eta beste batzuk aiton amona gara honezkero. Gladysek, jakina, ezin izan zuen semea labarik, ez da bilobarik ere. Baina orduan, hil egin ez batzuten, nola izango lirateke egun bere aur izan dakoak, ezin da jakin hori mozik. Agian, aldera bera ez du zentzurik gaur egun berari. Biziarekin batera beste aukera askoren artean ura bera lapurtu ziotelako baina. Lagun izan, horretaz pentsatu dut. Inoiz eta ziur nago izango zituen semea labak edota bilobak ere hemen. Gurekin batera egongo liratekela. Ez bere irteta gogoratzen, ez da. Baizik eta naturaren defentsak antolatutako edozein ekitaldian eta. Hori egiteagatik errepresaliatutakoen alde egongo zirela, ez dut dudarik gu bezalako jende mota baitzen Gladys bera. Aurreko astebukaeran, errauskailuaren aurkako gizakatean egongo ziren modura. Astean zehar, Gipuzkoako plazan akampaturik egon direnekin bat egingo lukete. Eta pentsatu nahiko nuke, estilo horietako mobilizazioetan bateginik egongo ginateke urteetan zehar gure lurraren aldeko defensa ez baita militantzia txertatuta daramagun bizitzeko modua baizik. Baina ez, Gladysi etzioten eman ez seme alabarik ez da bilobarik izateko aukerarik eman. Hil egin zuten antinuklearra izan zen ekitaldian bere lurraren defentsagatik. Eta naiz Lemoiz gaur egun erabat gelditurik egon, bera eta bere balizko ondorekoak ere lapurtu zizkiguten beti. Hala eta guztiz ere, hemen gaude. Urteak segitzen dute eta berriro ere elkartuko gara. Lemoiz geratuta ere lurraren defentsa, bizitzaren defentsa, borrokak jarraitzen du. Eta nola edo hala, Gladysen adiskideak izan ginenak, gara gaur bere seme alabak eta ondorengoak. Horregatik bere ondareak zabaltzen segituko dugu. Gora Gladys! Gora! Desde que mataron a Gladys y todavía sigue sin ser reconocida oficialmente como víctima. La ley de víctimas de 1960-1978 se acababa ahí y obviamente pues por ese motivo no se le recogía. Han transcurrido 4 años y todavía digamos la ley que recoge a las siguientes víctimas, las del 79 hasta el 90 y tal, pues en 4 años no se ha digamos aprobado. A nosotros la verdad es que no nos importa demasiado que Gladys, aunque tenga su importancia, que Gladys sea reconocida como víctima oficial. Porque para nosotros el mayor reconocimiento y sobre todo el mejor reconocimiento es el que le dais vosotros todos los años. Y consideramos que con ese reconocimiento que le dais vosotros es más que suficiente. Y en ese sentido pues solo pedir a las instituciones que muevan el culo y que de una vez pues acaben de reconocer oficialmente a Gladys como víctima de la violencia. Baina Gladys gogoratzen baldin badugu, ez dugu gogoratzen gure laguna zalako, auzokoa zalako, ezik eta gogoratzen dugu borrokalaria zalako eta borrokan hil zutelako. Eta horregatikan, beak hil zuten, tuteran, nolabaiteko energia atomikoaren aurkako jardunaldi hartan. Beraz bere borroka ere, kasoritxarrez badu gaurkotasuna. Hor daukagu Garoñako zentral nuklear zombi hori, ematen duna hilik dagoena, baina nolabait, noizbeinka, mehatxatzen gaitu, eta ikuste esanez ba, berriz berpiztuko dutela. Eta orduan, borroka antinuklearra oraindikan gaurkotasuna du. Eta ez bakarri borroka antinuklearra, baizik eta dena aipatu duten bezala, gertuago daukagu, errausgailuaren nolabaiteko mamua, eta mehatxua, eta ikusi genuen, ziurazki hemen zaudeten gehienak eta ia guztiak parte hartuko zenuten joan den igandean gizakate erraldoi horretan eta zoritxarrez gizakate hori bezalako mobilizazioak beharrezkoak izango dira
errezgailu hori gelditzeko. Beraz, hor dago, Gipuzkoako plazan egiten ari diren nolaiteko ekimena, baina hori eta gehiago ere egin beharko dugu, eta gaude momentu nolabaiteko garrantzitsuenean errezgailua egiteko bai ala ez. Eta aipatu dute, idazkian bere lagunak, ziur aski Gladys, ziur aski izinik egongo balitz, hor egongo zala. Ez dakit, ziur aski bai, baina garrantzitsuena da bai guk egotea, eta urrengo deialdietan parte hartzea. Eta bueno, aldaketa politikoarekin, iaz sortatu zana, ba, genekien zoritxarrez lan handia etorriko zitzaigula. Eta hala izan da, Zoritxarrez, bai udaletxe partetik eta bai diputazioaren partetik, ba, naturaren kontrako mehatxuak etengabe haunditzen edo ari dirazta. Hor daukagu, berriz, metroaren nolabiteko mehatxua, beharrezkoa ez den struktura, infrastruktura bat, eta gogoratzen zaituztegu, eta gopiratzen zaituztegu beto esan da, kainaren 18an, uste du larunbat adala, manifestazio bat egin dute metroaren kontra, eta gogoratzen zaituztegu horretan ere parte hartzera. Badaude ere beste mehatxu batzuk, hemen gertuago ere, adibidez azken aldi honetan, jonden astean, hor Belartzan, Añorgan, Mercadona eta hoien horretan, nolabaiteko obra ilegalak hor suntxitzen ari dira horko inguruak, eta ilegalki hasi dituzte obrak, eta lata guztiz, ba, nolabaiteko udaletxearen baimenarekin edo ez ikusiarekin, ez da? Udaletxeak ere jarraitzen du, zuaitzak mosten, edo non, Miramonen, Lurte Zenean Intxaurrondo, etengabe, eta parte honetan ere bai, beste 18 zuaitz bota nahi ditu hor nolaiteko pasabide berri bat egiteko. Orduan, bueno, hor dago beste mehatxu bat ere bai, Uriako mintegia edo biberoak, horiek ere nolabait de zarakarrarazi egin nahi dute. Eta horren ikusten dugu, ba, udaletxetikan etengabeko nolabait naturaren kontra lanak edo obrak, ez da? Orduan, gogorazten edo eskatzen dizuegu zuen borroka, garrantzitsua dela, beharrezkoa dela, eta animatzen zaituztegu ere parte hartzera borroka horietan, ez da? Eta bukatzeko galdera bati erantzuna, ez? Askok galdetzen digute, baina noiz arte jarraituko duzue Gladysi omenaldia egiten. Ba bueno, hasta que el cuerpo aguante, desde luego, baina ziur, gutxienez, jarraituko gula holako omenaldirik egiten, Carlos Trenor, hemen, parte hartze, egon, askatasuna lortu arte. Urte horretan, espero dezala, laizko izan da gila, agian dagoen urtean, urte horretan ere, planteatuko dugu jarraitu ala ez, baina horrentzat, ea, hemen, hemen aldi honetan, parte hartu arte, jarraituko dugu, elako hemen aldirik egiten. Itxuegiak Anka utxin Zelaian behiak Eta aurrela Bideon egaz Jolio diotetan Ordena Yeah.
momentu txalegu zitzua, baina berri eta toa.